etorriak saio berri batera, gaur urriak 18 ostirala bi elkarrizketa berriekin gatoz. Gaurkoan Inigorekin egongo gara, Mielotxin folk taldeko kidea dena. Mielotxin folk taldeak aurten 20 urte betetzen ditu eta hau ospatzeko bihar Gaiarren kontzertu berezia emango dute. Eta beste alde batetik Eneko Alkortarekin egongo gara. Igande honetan, Zangotzan Oinez 2024 ospatuko da eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1889an telefonoa asmatu baina meriturik eraman ez zuen Antonio Meucci hil zen New Yorken. Urte batzuk geroago, 1929an, Kanadan emakumeek pertsona juridiko estatusa eskuratu zuten. Egun berean, baina 1977an, guda kriminal nazia eta Alemaniako patronaleko burua exekutatu zuen RAF talde armatuak. Eta bukatzeko 1989an kanpaldi mugagabea abiatu zuen Leitzarango autobiaren aurkako koordinadorak. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Gainera, Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan literarte txiki tailerra euskaraz Izaskun Mujikaren eskutik. Aurrendako sorkuntza tailerra egongo da 2024ko Brif Braf Bruf jaialdiak ardatz izango duen Gidani Rodiraren ipuinaren irakurketa abiapuntu hartuta. Saio honetan, ipuinaren irakurketarekin hasi eta jolasaren bitartez eta irudimena aske utziz ipuin berri baten oinarria sortzeko elkarlanean arituko dira taldea eta Izaskun Mujika narratzailea. Larunbatean, batetik Sanduzelaiko Zubiak lasterketa ospatuko da. Sanduzelaiko Zubiak lasterketa herrikoia antolatu dute auzoak elkarteak eta Sanduzelaiko Kultur Koordinakundeak. Txikiek doain parte hartu dezakete 3 eta 13 urte bitartean badituzte, eta 11ak 10 gutxetan abiatuko da lasterketa. Helduena berriz 10etan izango da. Parkean hasiko da 5,5 kilometro luzeko lasterketa eta girotzeko erraldoiak, musika, zozketak eta aurpegi margoketa izango dira. Bestetik, Txantreako antzerki zikloaren baitan, Markelen maleta izeneko antzezlana ikusgai egongo da. Txantreako jai batzordeak antzerki ziklo antolatu du 4 emanaldirekin. Horietako bat familiendako Markelen maleta izango da. Arratsaldeko 6etan izango da obra, Salestarretan eta sarrera doakoa da. Gainera, Mielotxin folk taldearen 20. urteurrena ospatuko da Gaiarre antzokian. 2 hamarkadatan zehar egindako ibilbideari omenaldi bat egin nahi diote oholtza gainean, kontzertu berezi batekin. Dantzariak, txistulariak, txalapartariak eta askotariko artistak izango dira emanaldian, arratsaldeko 8etan izango dena. Sarrerak dagoeneko eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, sindikatuek uste dute Jimenoren proposamena ez dela nahikoa eta 29erako grebari eutsi diote. Neurriek negoziazioan aurrera pausorik ez dakartela esan dute. Proposamen berri bat zabaldu dute, ratioak jeistea etapa guztietan eta gainkarga murrizteko eta soldata berreskuratzeko neurri eraginkorrak. Irakasleen 34%, egin zuen bat irailaren 26ko grebarekin. Argazki nagusian, sindikatuek elkarretaratzea egin zuten atzo Gaztelu plazan lan istripuen tasa altua salatzeko. Titularrean, batez beste urtean, Nafarroak 13 lan heriotza erregistratzen ditu. Hori koloreko berrietan, alde batetik, osasunak gehiago kontrolatu behar du gastua. Beste alde batetik, Levante Badalona erreginaren kopan. Jarraian, Onda Baskak 15. urteurrena ospatuko du.
Eskuineko berrietan, batetik, gehiengoaren borondatea errespetatzeko eskatu dio foru parlamentuak PPri. Bestetik, Nafarroako Unibertsitateko ikasle talde batek Grande Marlaska ministroa iraindu du. Jarraian, etako 52 presok kondenak baliozkotu ahal izango dituzte beste herrialde batzuetan. Gainera, turismoa, mugikortasuna eta etxebizitza alde zaharrean aztertu beharrekoak. Ondoren, Europako Banku Zentralak 3,25%raino jaitsi ditu interes tasak. Amaitzeko, bularreko tumoreak aztertzeko itxaronaldia murrizteko eskatu du Saraik. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak 150 milioi itzuliko dizkie hurrengo errentan gutxienez 30.000 mutualistei. Lehenengo lan mutualitateetara ekarpenak egin zituztenei eragiten die. Argazki nagusian, Elisabet Alvarez, Jaki Hernández, Maria Jose Ora, Maria Cruz Garde, Maitetxu Goikoetxea eta Karol Uarte Saraiko kideak ditugu. Titularrean, bularreko minbizia atzeratu egiten da. Saraik salatu du paziente batzuek 6 hilabete itxaron behar dutela azterketa egiteko. Eskuineko berrietan, alde batetik 26 urteko zigorra Nafarroako Unibertsitatearen aurkako atentatua egin zuten etakideei. Beste alde batetik, indarkeriarekiko liluran erortzeko arriskuaz ohartarazi dute. Jarraian, Espainiako Banku Zentralak 3. aldiz jaitsi ditu interes tasak, 3,25%raino. Goiko berrietan, batetik Joaquin Sabinak agur esango dio Iruñari ekainean. Bestetik, Adefanek Otxoa upategiak saritzen ditu. Amaitzeko, Rafa Sáenz Osasunako finantza zuzendariari elkarrizketa. Gararen titular nagusian, guztira 52 presok jaso ahal izango dute zenbaketa berria. Sare herritarren sareak atzo zehaztu zuenez, zenbaketa bikoitzaren trampa ezabatu ondoren, zeinaren bidez bidegabekeri zigortu baitira euskal errepresaliatuak, 52 presok baliatu ahal izango dute kalkulu berria. Horietatik 7 libre geratu behar dira aurten bertan. Argazki nagusian, Imanol Pradales lehendakaria daukagu. Titularrean, Pradalesek EH Bilduren proposamenari eta taktika politikotzak jotzeari izkin egin dio. Erdiko berrian, EAJaren Bizkaiko militantziak lurralde prozesuak atzeratzea eskatu du. Eskuineko berrian, Ane Urkiri Ansola izango da Naizeko zuzendari berria. Berriaren titular nagusian, Sareren arabera 52 euskal presori eragingo die zigorrak batzeko erreformak. Presoen eskubideen aldeko taldeak azaldu du 7/2014 legea Europako Batasuneko zuzentaraura egoikituta 7 presok berehala aske gelditu beharko luketela. Plataformaren esanetan, modu bidegabean atzeratutako kaleratzeak bideratuko ditu aldaketak. Argazki nagusian, Ilma Afklint artistaren erakusketa bat zabaldu dute Guggenheimen. Otsailera arte ikusi ahalko da. Titularrean, abstrakzioaren aitzindaria. Beheko berrietan alde batetik, Israelek adierazi du Yahya Sinwar Hamaseko buruzagia hil duela Gazan. Beste alde batetik, EEPek urtebeteko epea izango du aurrekontua adosteko. Jarraian, etorkinak azkarrago nola kanporatu adosten saiatuko da Europar Batasunak. Ondoren, saiakera bat greba feministei buruz lisipen. Azkenik Euskal Irratiak Langer gorrian utzi ditu diru funtsen murrizteak. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, AEKako Garat Gazteluren hitzetan, garrantzitsua da osasunak euskarari ematen dio ikusgarritasuna. Euskararekin hartu eman zuzena izaten segitu nahi du osasunak. Hitzarmena berritu du AEKarekin. 2027 arte izanen da indarrean. Eskuineko berrietan, goikoan Koldo Martinezen hitzetan, arronago egindako lanaz gugabe ez baitzen aldaketarik izango. Martxoan prostata minbizia zuela jakinarazi zuen, orain Geroa Bairen Iruñeko zinegotzi kargua utzi du. Koldo Martinezek 71 urterekin utzi du politika instituzionala, ibilbide luze eta 2015tik intentsu baten ondoren. Parlamentari Nafarroan, senatari Madrilen eta zinegotzi Iruñean. Lasaitasunez zein baikortasunez egiten dio so etorkizunari.
Behekoan, azken lan eriotza salatu dute kalean sindikatuek. Asteartean, 28 urteko gazte bat zendu zen lanean ari zela, telefono zutoin batetik erorita. LAB, SK, Steilas 3, EHNE eta CGT sindikatuek protesta egin dute gaur Nafarroako jauregiaren aintzinean. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Inigorekin egongo gara, Mielotxin folk taldeko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Hemen, gaude, daukagu eguraldi nahiko txarra kanpoan, baina hemen gaude oso ongi. Bai, bero-bero ez? Bai, gehiegi, ia. Bueno, Mielotxin folk taldeak aurten 20 urte betetzen ditu, ezta? Bai, 20 urte, bai. Eta, bueno, atzera begiratzen, zergatik eta nola sortu zen folk talde hau? Ba, joaten banaiz ni 20 urte lehenago, prestatu beharko dugu, nin ez nengoen hemen, Obiedon nengoen, nire ikasketa egiten unibertsitatean, eta bizi izan nituen bizipenak folkarekiko, izan nahiko biziak niretzat ez. Ez egon orain daukagun testingura oso ezberdina zen, hango garaiko musikariak folkan diote, beti. Baziren Kepa Junkera, Carlos Núñez, irratietan aldi oro eskutzen ziren horrelako abestiak, folk. Orduan, nik horretaz murgilduta sortu nuen taldetxo bat, hor bertan, hango musikariekin, ibili nintzen haiekin 2 urte, Galizian eta Asturiasen kontzertuak eskainiz. Eta hona datortzean urduatu zitzaidan jarraitzea, baina hemen gure kulturan oinarrituta, noski. Ez Galizian edo Asturiasen nire tokatu zitzaidana, baizik eta hemengo herri musikan. Eta, handik abiatu nuen proiektua, eta gaur arte. Osa, zu hemengoa zara Nafarroako? Bai, Tafaiakoa. Sorte herria da Tafaia. Eta, ze helbururekin sortu zenuen taldea? Nahi nuen egin, beste lurraldetan egiten ari zena. Gure herri musika oinarrituta, eguneratu eta beste modu batez aurkeztu jendeari. Orduan, zutabe nagusiena izango nukenik izan dela beti, saiatu islatzen, hemen dugun aniztasuna Nafarrotik, badakigu guztiok oso berezitua dagoela, iparraldea eta herribera ez du kulturalki asko zerikusi, eta hori nahi genuen guk isladatu, ez? Aniztasuna, aberastasun hori, eta hori izan da beti abia puntua egiteko gure egitasmoa. Eta zergatik Mielotxin izena? Bilatu nahi nuen deigarria izango litzateken izen bat. Eta beti izan dute lantzeko inauteriak buruan, eta beti magikoa iruditu zitzaidan txikitatik, eta hortik hartu nuen pertsonaiarik importantena, Mielotxin. Eta norekin jarri zinen kontaktuan talde hau sortzeko, zakit? Hasieran izan ziren nire herriko musikariak. Oso gazteak ziren, garai horretan duela 2 urte, inoiz ez zuten egin folk, beti murgildutu izan ziren rock and rollean, punkan. Beraz, haiek ez zuten inoiz landu jota bat, edo fandango bat, harinerin bat, zortxiko bat, ezpata dantza, are gutxiago. Eta musika horiekin hasi nintzen haiekin entzugu egiten hor bertan, Tafaian, eta haiekin sortu nuen taldea lehenbiziko urteetan. Gero izan genituen gure gora berak, batzuk joan ziren, sartu ziren beste batzuk, beti nafartarrak izan dira, pasatu diren musikariak,
eta lehenbiziko musikariak bai nire herrikoak ziren. Eta nolakoa izan da 20 urte hauetan taldearen bilakaera? Zer aldatu da, zerez, musikariak bai, esan duzun bezala? Aipatu dudan bezala, gora berak handia izan ditu. Oso zaila delako mantendu horrelako talde bat. Uztartu, bizitza personala, profesionala, taldea, oso zaila da, oso. Eta esan ditugu denetarik, 20 urte hauetan, hasieran 6 musikaria geunden, beraz, nahiko talde handia, 6 musikariak. Geroago ja 5, 4, eta izan genituen urte batzuk non geunden bakarrik 3 musikariak. Hau ez ziren perkujolea, pianoa eta txistularia pertsona bera, eta nik, beraz, eta 3 barkatu. Eta orduan, izan zen agian momenturik batzarrena, guretzat, mantendu izan behar genuelako taldea, baina minimoetan. Ja, hurrengo urteetan berriro sartu zen beste musikari bat, eta gaur 5 musikarik sortzen da. Nola moldatzen zineten 3 artean? Zaila da. Zaila da, 3 artean egin behar duzu iaia 5 pertsonek egiten dutena. Beraz, arrisku handiko kontzertuak dira, batez ere zuzenean, batek utz egiten badu, besteek bete behar dute besteak egiten duen utzunea. Beraz, oso zaila da, aldi berean polita. Entzuten direlako hobea gure tresnak. Azkenean folk egiten baduzu, erabiltzen dituzu hemengo tresnak, txistua, txirula, txuntxun, akordioia, alboka. Orduan, 3 formatuan abantaila hori entzun daiteke. Hemengo tresnak agerikoagoak direlako. Eta bitartean zeudeten bilatzen beste musikari batzuk? Bai, beti genukan, hori, pentsamentuan ezin genezakela lusatu horrelako formakuntza. Eta hurrengo urteetan saiatu ginean bilatzen beste musikari bat, batez ere basua. Ez genukalako garai horretan basua, eta basua ezinbestekotzat jotzen dugu beti talde guztietan oinarriak, ematen dizu behar duzun sendotasuna, eta oinarria egiteko zein motako musika. Eta hainbeste gora bera izan zituen ibilbide horretan, helburuak edo taldearen balioak aldatu egin ziren edo beti berdinak izan dira? Ni alde horretatik esango nuke beti berdina izan dela. Beti, hori. Beti jakin non gaude, zein da gure herri kultura, zertan oinarritu behar dugu gure moldaketak, abestiak, eta hortik egin zerbait berria. Eta erakutsi gaurko publikoari egin daitekela musika, gaur musika eta herri musika oinarrituta. Eta musikalen estiloari dagokionez, aldaketak egon dira folk horren barruan, baina igual ez dakit. Bai, hori bai. Lehenbiziko CD-an adibidez, Enpapate, grabatu genuen 2006an, izan zen nahiko nahasia. Eta askotan, behin argitaratuta CD-a eta jendeak entzun da, kritika batzuk izan genituen. Hori batzuentzako ez zen folk estiloa. Beste batzuentzako bazen folk irekia eta erakargarria aldi berean. Ez zelako bakarrik ohiko herriko tresnekin egindako musika. Orduan, lehenbiziko CD-a horrela, ongi batzuentzako, beste batzuentzako, erdi ongi, hurrengo CD-an nolabaiteko puristagoa izan zen, tradizionalagoa izan zen, eta han sartu genituen doinu eta tresna herriko jagoak,
Eta hirugarren CD-an beste aurrean pasu bat egin genuen. Sartu genuen sampler batzuk, musika elektronika oinarri batzuk, eta esan dezakegu bai, egin ditugula hainbat aldaketa eta hori, zaiakerak. Zenbat disko kaleratu dituzue? 6. Eta, bueno, daude kanta batzuk musika bakarrik dutenak, eta beste batzuk letra. Eta zer, ezakit zein da, letra horien mezua? Mezua normalean, errespetu handiz hartzen dugu letra beti. Oinarria bada kantarrikoia, errespetuz osoz egiten dugu hitza, eta bai aldaketa dator musikalki. Eta nolakoak diren hitz horiek, denetarik dago, denetarik. Hitz egiten duten Nafarroari buruz, Euskal Herriari buruz, gertakeriari buruz, denetarik dago pixka bat, baina ez dugu normalean ezer aldatzen. Oinarria da hau, errespetatu behar dugu, eta bai musikalki zerbait berria. Eta lehenengo egiten duzue melodia, eta gero erabakitzen duzue, honi jarriko dugu letra, eta zeren arabera. Behin hartuta kanta, miatuta ikertuta pixka bat nondik datorren, eta teistingura non zetorren, kanta hori, gero entzeuan antzen dugu, eta hori, errespetatuz, hitza eta doinua ateratzen zaigula. Eta nola definituko zenuke Mielotxinen publikoa? Pixka bat zahartuta. Hori da beste erronka bat, horren urteetan, edonola lortu behar dugu erakarri gazte jendea. Eta zerbait pentsatu duzu horretarako? Bai, ikusten ari gara nola aldatzen ari da folka azken urteetan, batez ere 5 urtetik ona, edo pandemiatik ona, orain dauden folk musika dauden artistak, modan daudenak, Rodrigo Cuevas, Tansugeira, garbi dago bere musika estiloa oso elektrikoa dela. Eta agian bide horretatik jarraitu beharko genuke guk. Eta nola bateratzen da musika elektronikoa folkarekin? Nik duela 2 aste edo egon nintzen Rodrigo Cuevasen kontzertu batean, eta bikain egiten zuen, zuzenean. Bazera matzan perkusio patz, entzuten zen izugarrizko grabeak, gero ere teklatuekin oinarri oso sendoa, eta hortik gainean agertzen ziren beste tresnak, adibidez, ahotsa nola ez, panderoak, gitarra, baina oinarria gazteek gustoko duzuenek duzuen. Txunda gehiago. Txunda, baina oso ongi egina eta zainduta ere, soinua, izugarria, oso ongi. Eta hasi zenetik, sortu zenetik taldea, zer nolako harrera izan duzue? Oso ona. Hastapenak izan ziren bikaina guretzat. Testuingurua ere ez zen zer ikusirik orain daukagunarekin alderantuz. Alderatuz bakatu. Bazeuden lehiaketak, folk lehiaketak, Asturiasen, Kantabrian, Andaluzian ere, jaialdi berri asko sortu ziren, beraz, nahiko ongi hornitua zegoen folk estiloa, eta world musika etiketa horren azpian ere, talde asko zeuden garai horretan. Beraz, guk hartu genuen bultzada hori, ateratzeko hemendik, Nafarroatik, mundura begira, taldea, eta
esan dezakegu sorte handia izan genuela horregatik. Eta gero hori mantentzea zaila izan da? Claro, hori izan da zailena, batez be azken hamarkadan. Behin, uste dut, 2010ean gertatu ziren murrizketekin batera, kulturari dagokio. Jaialdi horrietan atzean zeuden elkarteak, eta lehiaketa horien atzean zegoen, ere, elkarteak utzi izan behar zuten antolatzen jaialdiak. Ez zutelako jasotzen ja diru iturri edo diru laguntza hori, murrizketarekin batera. Beraz, 2010 eta 2011 arteko urteetan jaialdi asko itxi zuten pertsiana, eta gero eta zailagoa izan da hori bilatzen kontzertuak. Eta non egiten zenituen kontzertuak? Normalean udalaren bidez, normalean nahiko ofiziala guk egiten ditugun kontzertuak, ez dira ohiko tabernetan egiten diren kontzertuak. Eta edozein plazatan, agertokietan ere, baina beti normalean hori, udalen bidez, edo Nafarroako gobernun bidez, edo azkenean moldatzen zineten, ez? Bai, beti helentasuna da jotzea, edo nola. Eta imaginatzen zenuten duela 20 urte, hainbeste urteko ibilbidea izango zenutela? Ez dakit, nik montatu nuenean taldea, egin nuen beharra sentitzen nuelako. Behin bizipen hori izan da Asturiasen, eta ez dakit, behar nuen atera grina eta partekatu hemengo musikariekin. Eta, esan bezala, 20 urte betetzen dituzue eta Gaiarre antzokian egongo zarete, ezta? Hau ospatzeko. Eta, noiz izango da? Larun batean, Gaiarre antzokian, arratsaldeko 8etan, aurkituko gaituzue, odoltzan, ez da bakarrik mirotzen baizik eta gonbidatu asko. Utxun txalapartariak, Lauarin dantzariak, Jokin Taboada, piano jolea, Pipo Refojo, buzukiarekin, Galiziatik etorriko da, Noelia Konpaiz, joteroa, Izaskun Iturri, oso ospe handiko dantzaria, Ainoa Gualde, panderoarekin. Hainbat gonbidatu izango ditugu gure inguruan, horregatik izango da oso kontzertu berezia. Osea, prestatu dituzue gauza bereziak, ezta? Eta repertorioaren aldetik, zer joko duzue pixkat denetarik? Hori da, denetarik. 6 CD-tan aurki ditzaken abestien artean, eta garai ezberdinetako kantak entzungai izango dira Gaiarre antzokian, eta entzungo dugu kanta batzuetan Lauarin dantzatzen, beste batzuetan txalapartariak, beste batzuetan aizesko hirukote Malatxo txaranga taldekidea izango dira. Orduan izango da oso divertigarria eta anitza. Eta zer suposatzen du zuentzako honaino iritsi izanak? Suposatu du, inoiz pentsatzen zuena gauzatzea. Eta beste alde batetik, harrotasunez osoz pentsatu iritsi garela. Mantendu dugula miolotzin 20 urtetan, eta horrek ja ematen dizu sinesgarritasun puntu bat, hori, harrotasuna. Eta, 20 urte den aurrean gaude, baina zein da miolotzinen etorkizuna? Hori, gazteak erakarri, eta horrez gain, deialdi batekin
Euskal Herriko herri guztiei. Nik aipatuko nuke nola ikusten ari garen azken urteetan kultur programazioan eta batez bestako programazioetan nola gero eta gutxiago programatzen dela folk edo gure musika, belaunaldi pasatu den herri musika. Berriz, mexikatarrak edonon egongo dira. Puro relajo, Txutxini Ibañez, Los topilotes. Ez que badirudi Mexikon gaudela eta ez Nafarroan edo Euskal Herrian. Orduan nik begiratuko dut kamara esango diet programatzailei, elkartei, mesedez, ez ahaztu folka, ez ahaztu gure herri musika. Landu behar dugu, izan behar dugura gure parada erakusteko hori zer garen eta ezin dugu, galdu ezin duguna. Bestela, auskalo, 20 urte barru, gure seme-alabek abestuko dute pero sigo siendo el rey, edo y volver, ez? Herri kanta bat izango balitz bezala. Eta, bueno, zer da larunbat honetaz espero duzuna? Jendearen erantzuna, hori da importantena. Bete dezagun Gaiarre, egin dezagun jaia handi bat, gure urterrena delako, Iruñeko jendearekin ospatu nahi dugulako, eta hori, mesedez, bete dezagun guztion artean Gaiarre antzokia. Bueno, Inigo, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahizun, zerbait utzi dugun. Ez, dena oso ongi egon da, eta hori, larun batean, Gaiarre antzokian, arratsaldeko 8etan, mielotzik eta gonbidatuak. Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin onera etortzeagatik, gurekin hitz egitera. Eta zer modu batenen larun bateko kontzertua, jendea animatzen den, hemendik gonbidatzen zaituztegu. Hori da, hori espero dugu. Eskerrik asko zuei. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, eguraldia egonkortuz joango da. Alabaina, goizean Kantauri isurialdean eta batez ere Gipuzkoa ipar ekialdean, Nafarroa ipar partean eta ipar Euskal Herrian tarteka zaparradak botako ditu. Arratsaldean atertuz joango da. Gainerako zonaldeetan ordea apenas egingo du euririk eta ostarte batzuk ere ireki daitezke. Arratsaldeak aurrera egin ahala fronte bero bati loturiko hodeitza iritsiko zaigu mendebaldetik eta baliteke gauean han-hemenka euri txikia edo xirimiria egitea. Tenperatura maksimoak 15-20 gradu artekoak izango dira, mendebal ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta goizean zehar baretuz joango da. Larun batean beste pixka bat igoko da tenperatura. Goizaldean eta goizean goiz lainotuta egongo da eta han-hemenka xirimiria egingo du. Gainerako orduetan ostarteak izango dira. Hala ere, arratsaldean Kantauri isurialdean noizbehinka zaparradaren bat edo beste sar daitezke itsasaldetik. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean mendebal ipar mendebaldera egingo du eta gaualderako ahuldu eta aldakor geldituko da. Tenperatura maksimoak 18 eta 22 gradu artekoak izango dira. Igandean eguzkitsu eta hego haizearekin tenperaturak nabarmen egingo du gora. Hego haizea ibiliko da eta termometroak Kantauri isurialdean 25-26 gradura iritsiko dira. Eta gradu batzuk beherago geratuko dira hegoaldean. Goizean zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira, baina eguerderako saretuz joango dira. Baliteke barnealdean goizean behe-laino batzuk sortzea. Hego haizea mendi gainetan harrotuta ibiliko da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, igande honetan urriak 20 oineza ospatuko da Zangotzan eta horren inguruan hitz egiteko oraingoan Eneko Alkortarekin gaude. Kaixo, zer moduz?
Kaixo, ongi hemen Zangotzatikan, Zangotza ikastolatikan. Bueno, ja egongo zarete azken gauzatxoak prestatzen, ez da? Bai, ja usaitzen ari da igande hemen daukagula, ja hemen ikastola ondoan lehen gunea dugu, azken prestaketak, jendea aurrera, atzera, bai, urduri, kontentu, denarkarrekin. Eta, bueno, ondo iruditzen bazaizu, goazen egitera pixka bat aurtengo errepasoa. Ze ekitaldi izan ditugu, zer jarduera, nolakoa izan da oinezaren prestakuntza. Bale, esaten ari garen bezala, azkenean Nafarro Oineza ez da egun bateko kontua. Oinez asteburua deitzen ari gara, baina baita kasi oinez urtea ere. Eta, bueno, pasadugu urtea hainbat jarduera eginez, San Ferminak ere han izan genituen, eta orain asteburuaz gozatzea tokatzen zaigu. Asteburua larun bat goizean hasiko da, Zangotzako txistulari eta gaiterok dianak joko dituzte herrian zehar, eta pixkat, Zangotzako herria esnatu ostean, herrialdeko txalapartari taldeak, egunari hasiera ofiziala emango dio. Egunari hasiera ofiziala ematen, artisau azoka bat izango dugu Zangotzako galerian edo arkupeetan, eta ondoren etorriko dira ekitaldi ezberdinak. Tartean, berriaren eskutik eskaintzen dugun mantangorri tailerra, aurrentzako eskulanekin, eta arratsaldean berriz leku berdinean magia ikuskizuna izango dugu Maria Arandiaren eskutik. Gauean musika ere izango dugu, eta mugan, Donostiako mugan taldeak joko du. Egun hontan ere, berezia da guretzako, etorriko direlako Baionako lizeoko neskamutilak gurekin anaitasun bazkari bat egitera. Eta guretzako hori, importantea ez, iparraldea, hegoaldea, anaitasun hori bermatzen joatea edo bai saretze horiek egitea. Eta haiekin bazkariaren ondoren kalejira bat prestatu dugu, hauek artista batzu dira, eta txaranga, elektrotxaranga, DJ eta barrekin, Zangozako hiria berotuko dugu larun batarekin. Gero igandean etorriko dira bestelako, nahi bazuren kontuko dizkizut edo berandu xeago. Bueno, itxango dugu pixka bat. Igual guatzen hitz egitera San Ferminen inguruan, oinez txokoan egon ginen elkarrekin hitz egiten, baina nola izan zen San Fermin guztien balorazioa, zer moduz ekitaldiak, zer moduz txandak? Balorazioa ikastolatikan oso ona egiten dugu, ezta. Prestatu genituen jarduera guztiak ongi atera ziren, txandak, orduan esan genuen bezala, guztiak bete ziren, denbora guztian errepikatzen ari garen hitza auzolana da, eta Nafarro Oineza auzolan erraldoi bat da, eta jendearen laguntzari gabe ezinezkoa litzake, eta ez ditugu ahaztu nahi Nafarroako beste 14 ikastolak, Euskal Herriko beste ikastolak eta euskaltzale guztiak gu laguntzen ibili zirenak eta San Ferminetako guk ere entrenamendua ditzen diogu pixka batez, Nafarro Oinezanen entrenamendua den hori saiongi atera zenaren berek izan dira errudun nagusietako batzuk. Eta bertan, hainbat ekintza prestatu zen dituzten, kontzertuak, denetariko emanaldiak, zer moduz joan ziren hauek? Esan bezala dena ongi joan zen, badirudi 10 urte pasatu direla ura joan zenetik, baina oroitzapen oso onak ez, familia guztiarentzako jarduerak egiten saiatu ginen, orain ere Nafarro Oinez asteburuan ere saiatu gare bezala, jendea hurbildu zela esan dezakegu, baina aurten ez da erraza izan, zorionez ere Iruñako udalak programazio euskalduna ere eskaini duelako gazteluen paratan, baina pozik gaude izan dugun harrerarekin, eta azkenen euskaltzalek badakite Iruñean San Fermin txokan badutela lekua eta erreferentziazko toki bat izanik han hurbiltzen direla guztiak.
Eta beste urteekin alderatuta jendea hurbildu zen, gehiago, gutxiago, antzeko... Guk hori ezin dugu baloratu, azkenean San Ferminetako oinez txokoa urte bakoitzean ikastola batek kudeatzen du, eta guk gurea bakarrik ez baloratu dezakegu, baina esan dudana, ez, azkenean erreferentzazko txokoa da bista gehiako hori, eta nik uste Iruñe herriako, Nafarroako, eta nik uste Euskal Herri osoko euskaltzale guztiek handutela txoko hori familia artean pasatzeko, eta gauean ere kontzertuetarako, janerako, edaterako, leku lasaia, polita, eta esan bezala oso kontentu gaude egindakoarekin eta jasotako guztiarekin. Esan dugun bezala, bi egunetan izango da egun handia. Nola prestatu duzue izangotza egun honetarako? Egun handia igandean dago, 3 gune antolatu ditugu edo prestatu ditugu jendearentzako. Lehenengoa herriko gunea edo ikastolako gunea izango da, hemen ondoan dugun hau, eta honi piztu izena eman diogu. Egun osoan egongo dira hemen jarduera ezberdinak, gero bigarren guneari mintzatu izena eman diogu, herritikan pixka bat ateratzen, eta 3. gunea, bigarren gunetik ere gertu xamar dagoena, gozatu izena eman dugu diogu. Zangotza landere mua izanik, herritikan pixka bat aterata, hor baitugu soroak eta han izango dira guneak, baina hala ere gertu dago guztia, ibilbideak buruzari naiz, baina nik uste dut 4 kilometroko ibilbidea dela, beraz, buelta osoa erraz emateko moduan dago. Eta programazio aldetik zer aurkituko dugu bakoitzean horrela gainetik esan da? Gauza asko antolatu ditugu, gure humiltasunetik eta baliabide murritzekin edo ez, humiltasunetik esango dut. Eta, lehenengo gunean Zangotzako bandarekin hasiko dugu. Ondoren motxila 21 taldeak joko du, eta ondoren mingain dantzari ikuskizuna izango dugu. Hau aipatzekoa da lehenengo eta bigarren gunetan izango dena, eta 3 disiplinekin loturiko ikuskizuna dela. Alde batetik duguna dantza taldea daukagu, bestetik 7 handia brass banda, badela Broken Brothers Brass Bandaren alter egoa, eta 2 bertsolari haiekin ere, Sarai Robles eta Bittori Elizalde. Gune berdinean Hortzadar taldeak dantza plaza eskainiko du, eta ondoren Eztitan taldeak beraien kontzertua. Bukatzeko aldiz, Larrain dantza izango dugu. Bigarren gunea hasiko dugu gora musika ikuskizunarekin, aurrei begira. Hemen enekantakekoak ziren eneko eta nereare izango ditugu, beraien proiektu berriarekin. Eta ondoren etorriko dira herrikirolak, Martzel DJ-a, gure ikasle ohia, Irunberrikoa, Ibilbedi, Anari eta Lumak. 3. gunean falkoneria ikuskizun batekin hasiko dugu eguna, hau da belatzak izango ditugu egan, beraz berezia izango den ekitaldia, kikikoko eta moko pailazoak ere izango ditugu bertan, eta ondoren kontzertuen txanda etorriko da, eta hemen Leiotikan, kaleko urdangak eta trikidantz izango ditugu. Ezin dugu ahaztu ere aurrentzako egun berezia dela Nafarroaineza, eta haientzako ere, puzgarriak eta urterokoak egongo direla, aurren hiria ere antolatu dugula material berriro erabili behar diren materialekin sorturiko gunea, aurren hiria berriro diot, ikastolaren barruan izango dena. Bigarren gunean ere, tailerrak izango ditugu, mima handiz ere bete ditugunak edo egin ditugunak ikastolatik, ikastolako zirkoa edo izena eman dioguna, eta hori, seguru gauza asko eskapatu zaizkidala, baina, adintarte guztientzako gitarra egiten saiatu gara. Eta esan den bezala gure humiltasunetik eta gure baliabideak kontutan izan da. Eta eguraldiaren aldetik, zer moduz espero duzue? Begira, Leioti begira nago orain eta eguzkia dago Zangotzan, eta eguzkia mantendu dadila, horrela dago iragarrita, beraz aste hauetako edo kasi hilabete hontako
euriak behingoz joaten diren eta joan diren eta jendeak gozatzen duen egunaz larun batean, igandean barkatu, baita larun batean ere. Ea ez duen euria egiten. Atzo ez dakitan euria egin zuen edo ez, baina hemen sekulakoa bota zuen. Eta ez dakit aldatu behar izan dituzuen zerbait moldatu euriarengatik. Bai, guneak dauden lekuetan mantenduko dira. Egia da, aparkalekuetan, lanean gabiltzala, eta, zenbait aldaketa egon direla. Orduan bai, esan jendarteari, adi egoteko sareetan ematen ditugun mezuei, ze hor, posible da azken orduko aldaketak egotea parkinetarako, eta hori, lasai eta pazientziaz etortzeko, ze denontzako lekua soberan daukagu, eta hori, arduradunei eta foruzainei, kasu egiteko, pixkanaka denok barura sartzeko. Eta, Eneko, zer da asteburu honetaz eta bereziki igandeaz espero duzuna? Espero duguna da euskaltzalez betetzea Zangotza, giro polita egotea, Zangotzako ikastola laguntzea eta planteatu ditugun helburu horiek betea izatea. Leheno ere aipatzen zen, badugula hor guk eraikin berria deitzen diogun hori 2015koa dela, hor badugulaka zorratxo bat hori bete nahi duguna, eta hemen ikastolan ere piztu nahi dugu jasangarritasun energetikoa, ezta? Baitugu leio zaharrak, hortik hotza ere sartze zaigu, pixkata egiten dugun olako hobekuntza sistema bat edo, eta hori guztia lortzen badugu, izugarri pozik egongo gara Zangotzako ikastolako komunitate osoa. Eneko, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Ez, jendea animatzea, izugarria dela urte honetan, ikastolak egin duen lana eta nola batu gaituen, ezta? Leheno fuerte bat ginen, oraindik eta fuerteago ateratzen garela hontatik, eta Zangotza ikastolak aurrera jarraituko duela hurrengo urteetan. Eta hori animatzea jendea igandean hona etortzen noski. Eneko, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den asteburua, eta igandean ikusten dugun elkar. Oso ongi, eskerrik asko zuei, igandera arte. Ondo segi, agur. Aio. Gaurkoz hau izan dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.